aplikazio bat instalatzeko, aplikazio guztiak erakutsiko dizkizun botoia sakatu behar duzu. Agertzen direnean, bilatu Market. Eta sakatu. Aurretik, Google kontua konfiguratu baduzu, onartu baldintzak, eta sakatu aplikazioen gainean. Hemendik aurrera, oso eskaintza zabala dago, batzuk doakoak dira, eta beste batzuk ordaindu egin behar dira. Facebook instalatzen ikasiko dugu. Horretarako, sakatu todas, gero sakatu gratuitas eta hautatu Facebook. Ondoren sakatu instalar. Orain, aplikazio horren baimenak onartu behar dituzu eta Facebook instalatuta geratuko da. Aplikazio ofizialekin Facebook aktibatzeko, Facebooken ikonoa bilatu behar dugu instalatutako aplikazioen artean. Horretarako aplikazioen menua zabaldu eta Facebook bilatuko dugu, eta gainean sakatuko dugu. Jarraian mezu bat agertuko da Facebookeko baldintzak onartzeko. Behin onartuta, erabiltzaile izena eta pasahitza sartu, eta onartu egingo dugu. Horrela, aplikazio ofiziala konfiguratuko genuke.